Indarkerian onden, darduroa gertzen da, zati gainean. Eskerrik asko musikagatik baita ere, entzuten da ezta, ondo entzuten da, bai. Eguerdion Aldundia zer modu zaudete? Venga, benetan, eguerdion Aldundia zer modu zaudete? Hori bai, bueno, zuek motibatzeko gainera jarri deta besti hau, Arturo Erregaren marrazki bizidun mitikoak ezagutzen zen ituzten, bai? Bai, nere belaunaldikoek ziur ezagutzen zen ituztela, Arturo Erregaren marrazki bizidun mitikoak. Hortik ikusiet, gaztetxoren bat beste, hemen gaztetxoenak zeintzu dira, agian etzen ituzten ezagutuko Arturo Erregaren marrazki bizidun mitikoak, ez? Beak justu ez dit kasurik egiten mobilakin dabilelako, ez? Ez den ituzten ezagutzen, sentitzen dut gaur ez dut la patrulla kaninaren musikarik ekarri. Eta agian hemen Aldundian izango dezue lankideren bat, ziur gaur ez dut baten bat ikusten, baina eukiko dezue baten bat ola, ez, ja jubilatzeko pronto daunen bat, igual, bai, inguruan bai, igual Arturo Erregea bea pertsonalki ezagutu dunik, ez da? Ez, hori broma da, azteko hau broma da, ze, bueno, badakizue ezinezkoa dala bizirik egotea eta Arturo Erregea bera pertsonalki ezagutu izana. Ia ezinezkoa dala esango nuke, ia ezinezkoa dala hori, ze Euskal Herrian badago pertsona bat, bizidena eta Arturo Erregea bera pertsonalki ezagutu zuena, eta da Kike Amonarriz. Zenbat urte hauzke Kike Amonarrizek? Ez? Osea, Kike Amonarriz izan daiteke agian Euskal Herriko, Euskal mitologiako gure pertsonaiarik maitatuenetako bat, ez? Osea, eternoa, ez da sartzen, da gure Jordi Hurtado. Ni ziur nago adibidez, arantzadikoek Irulegiko eskua aurkitu zutenean, ez? Eta, bai, ez da, Irulegiko eskua, ez, holaxe. Eta bertan sorioneku jartzen zuela esan zutenean, nik beti imaginatzen dut Kike Amonarriz esaten, ezpa! Nik ez nuen hori idatzi. Edo joan gaitezen denboran atzerago, ez da, joan gaitezen guztiaren aserara. Big Banga gertatu zenean, Big Banga, edo Mikel Laboak kantatzen zuen bezala, izarren hautsa egun batean bilakatu zenean bizigai, nik imaginatzen dut izarrei hautsa kentzen Kike Amonarriz aizala. Aizue, eskerrik asko denoi hemen izateagatik, eskerrik asko denoi bakarrizketa ontara etortzeagatik. Ikusten detenez, bazegoen esperantza, jende gehiago etorriko zela, baina, gu gaude eta onak gea, ze Kristo. Eskerrik asko hemen tronu gela honetara etortzeagatik, gainera, ez da, tronuaren gela deitzen diozue honi, jargi gela, baina tronuaren gela Josean baita ere, ez da, tronuaren gela, egia da beste zozer espero nula, ze guk ere etxean badaukagu tronuaren gela, baina ez dauka honen antzik, ez? Eskerrik asko benetan hori izateagatik, niretzat plazerra handia da gaur zuen aurrean bakarrizketa bat egitea. Lasai, hortxe tokia baukozue. Pasa, lasai. Niretzako plazerra handia da zuen aurrean bakarrizketa bat egitea, eta gaurko aitzakiarekin gainera, eta aitzakia horren beharrik ez badut ere, niretzat plazerra handia da zuen aurrean bakarrizketa bat euskeraz egitea. Ni ia 25 urte hasi nintzen bakarrizketak egiten, duela ia 25 urte, eta garai hartan oso gutxi ginen euskaraz bakarrizketak egiten genituenak. Gaur egun zorionez, gero eta gehiago gara. Eta gero eta gehiago izan, gero eta hobeto. Beraz, gora euskaraz egindako bakarrizketak. Gora. Eskerrik asko. Hala ere, eta begira zer esatera noan, batzutan, ez dakit, euskaraz sortzen dugunontzat, batzutan, gure ama hizkuntza, euskera bera oztopo bihurtzen zaigu. Begira zer esaten ari naizene, gure ama hizkuntza bera oztopo. Ze egia da sortze prozesu horretan sartuta gaudela, batzutan duda bat etortzen zaigula burura, eta duda hori izaten da, ni orain sortzen ari naizen hau, gero jendaurrean nola botako dut. Ez? Batuan egingo dut, euskalkira joko dut, zorionez gure hizkuntzak ematen dizkigu aukera horiek guztiak, ez? Euskera aberatsa da, anitza da, eta gainera esango nuke, ia toki bakoitzean euskera desberdin bat hitz egiten dela, bai edo ez?
Hori horrela da, orduan gaur hasi nahi nuke zuen aurrean baimena eskatuz, baimena zertarako. Nik nahiko nukena da, bakarrizketa honen freskotasunaren mesedetan, eta ni pixka bat urrengo minutuetan eta enkorsetatuta sentitu ez nadin, eskatu nahi nizueke baimena, ea, nik ondorengo minutuetan botako ditudanak, nik nire herrian hitz egiten dudan bezala bota ditzakedan, bai? Bai? Pues qué alivio, muchísimas gracias, soy Jon Plazador. Txalo indezakezue, bai, gratis da, eskerrik asko. Eskerrik asko, ai, zumarraga. Hortxe da, barmarrie, bai. Hortxe ikusten dut. Bueno, aizue, Euskaraldia hemen da, Euskaraldia gaur hasten da, batzuek ikusten zaituztet ja txaparekin, gaur jarriko ditugu denok gure txapak, eta gaurtik aurrera 11 egunez bihurtuko gara, aho bizi edo belarri prest, bai? Aho bizi edo belarri prest. Bi aukera horiek daude, bale? Ez ikusi gehiago. Aho bizi edo belarri prest. Nahiko nuke errepikatu eta nahiko nuke zuei oso ondo eta garbi geratzea. Aho bizi edo belarri prest. Ez dago gehiago. Osea, prest eta bizi hoien aurretik aurpegiko beste edozein atal ikusten baduzue, hori ez da euskaraldia, bale? Eta gorputzeko beste edozein atal ikusten baduzu ere, ez da euskaraldia. Baina ondo, euskaraldiko antolatzaileak ondo ari zarete, jendeari gauzak maskatuta eman behar zaizkio. Jendeari gauzak erraz eman behar zaizkio. Ze jendek zailtasun handiak dauzke gauzekin nola gehatzeko. Osea, esan edet, 2025 urtea da, eta oraindik ez dakigu, adibidez, oraindik ez dakigu urtezarretan, kanpaikadatan, parritxezue, baina hau egie da. Oso serioa da. Kanpaikadatan ez dakigu laurdenak eta kanpaikadak bereizten, ez dakigu. Ez dakigu. Bai, parra egiten du, baina ez dakigu. Osea, preciso da benetan urtero, ridikulo berdina aitea, preciso da. Osea, kin, ostia, hasi diala, oie laurdena die, ostia, banik irujan ditu, ja, ostia, banere zien urte berrion. No me jodas. Osea, kanpaikadatan prezisoa, normala ikusten dut, jendia ja adimen artifizialan bila aitzea, seguria batzutan, bizitza inteligentean bila lurra planetatik kanpoa normala, porque... Eta gaina jendea justifikatu bezala, iten da, claro, kanpaikadak urten behin dia, eta igual urtetik urtea dinamika... Eta ez da okerrena, porque kanpaikadak egia da, urten behin diela, eta urten behin iten deu ridikulo. Baina badao beste gauza bat, urten bitan iten deuna, eta urten bitan iten deu ridikulo. Ta da ordu aldaketa. Azkena noiz izan zan. Oindara hilabete terdi, oindara hilabete bat, ez, gutxi gora bera, hemen ziur nao, hemen gaudenetako inork, ni barne, hemen gaudenetako inork, oindala hilabete terdi, etzekila, si a las 2 son las 3 o a las 3 son las 2. Inork ez. Eta gaina, ze pasatzea, ze bildur sortzen da egun hortan. Beti larun bat izatea, hori bai, larun bat gauen sortzen da olako psikosis mouko bat, jendea tabernetan entortzen zaizu, baina bildurtuta. Gauzter da, a las 2 son las 3 o a las 3 son las 2, a las 2 son las 3 o a las 3 son las 2. Ez dakit, ba? 150 marraukazu, juegatela, lasai. Kentzekotan eontzian, Ordu aldaketa kentzekotan eontzian, normala. Baina, gauzat, esango izuet, nahi oan, ja, bizitza guztia ordu aldaketakin oituta, nahi oan, ezkendu ordu aldaketa, Nik ja oso neria sentitzet. Ja tradizio bat bezala, ja oitura bat bezala. Eta gaina imaginatu, ordu aldaketa kenduta ze sosada. Urrengo izen jaikita, etxeko labeai ordu aldatu gabe. Ze ja, oixedak, gehatzen zaigun bakarra, ez da? Ja, mobilak eta dana bakarrik aldatzen du, ja, etxeko labia gaur zertzen, a las 2 son las 3 o las 3 son las 2. Ba, bueno, orduan esan deu, kanpaikadak urten behin iten ditugula, eta urten behin ridikulo. Ordu aldaketa da, urten bitan ridikulo. Eta gainea, ojo, ze oin dela hilabete terdi, ez genekin, si a las 2 son las 3 o a las 3 son las 2, eta hilabete terdi behan dugu, zenbaitek oindik kotxen, lehengo ordua daukezue.
nik gero aldatze joten. Kanpakadak urten behin ridikulo. Ordu aldaketa urten bitan ridikulo. Baina, aizue, benetan. Hau ja grabia da. Zenbat aldiz urten kantatzen dugu. Zorionak zuri? Ta ez daukeu garbi. Ez dakigu. Aldundia, zuen txanda da. Zorionak. Nabaritza hori duda dao, nola da posible 2025 urten bizitza guztin kanta eta gero duda dao, denok gazten geha oso seguru hori bai, Denok gazten geha, zoriona, eta ja bloko ebera, zuti. Euskal Herria 2025 urtea, jarri gaitezen ados behingoz nola da, zorionak zuri, o zorionak zuri, zorionak beti. Beti, seguro? Bai? Kantau kasianona, hobe izango zueta. Kantau kasianona, jendei gauzak argi gelditu berzaizkio, gauzak argi utzi berzaizkio jendia jorreatikan noski baietz. Eta geroz eta informazio gutxigo eman jendiai hobeto. Zazen, informazioa beharrezkoa bakarrik. Gauza asko daude mundun gehiagizko informazioa daukatenak. Adibidez, nahi iruditzen zait, gaieta kajatan, adibidez, urrutia jungabe, gaieta kajatan, informazio gehiagi etortzen dela. Nik behar detena baino gehiago, desde luego etortzen da. Ni adibidez, jutena izenen eroskira, eta sartzen izenen gaietan gaieten Gran Bia sartzen izenen, eozen gaieta kaja hartutaren irutzen zait informazio gehiagi datorrela. Porque gaieta kaja bat hartuta etortzen zait hortxe inglesez, frantsesez, alemanez, portugesez, etortzen zaizkit gaietan osagaiak, eta nik hori ez daukat jakin beharrik. Gaietan osagaiak, nik oso argi daukat, txikitatik oso argi gainea, gaieta bat, gaieta zinda daola. Informazio gehiagi iruditzen zait, eta estorbatu, jendit kolakau hartzen nahi zenen. Ni zalea naiz kolakau hartzeana, bale? Baina ez eusen kolakau gainea, ni kolakau estrem hartzeit nik. Nik ez dut kolakau hartzen bol baten, otaza baten ez, nik kolakau hartzen katilun. Katilua, euskal esne unitatea, katilua. Eta botatzeiot esnia goraino. Goraino, hola, ia bakizu hola, piztina infiniti hoitako bat, ematen hola. Eta botatzeiot kolakaua, eta ez nahi zei propaganda iten, kolakaua botatzeiot, kolakaua, zergatik kolakaua, nik nere bizitzan grumok behar ditutelako. Ni ez naiz fiatzen, ez netan errez disolbatzen dien gauzaken. Neskuik eta, nahi ekarri kolakaua, eta botatzeizkiot 6, 7, 8, 9 kutsaraka, kosta dadila, buelta ematea, holaxe, kosta dadila. Eta orduan inguratzen dut kajaka gaieta. Euskal gaieta unitatea, kajaka. Eta lehenengo gauza reskatatzen dut hortikan pakete bat, torri oitako bat, eta kaja, kendu ikendet paretik. Ez zaitelako gustatzen, aturu jatuiten hau hainbeste informaziok. Eta hartzen dut gaieta bat. Hau, ez nun zuen gatik, espero, Gaieta bat. Hartzetu bi. Hartzetu lau. Eta hortxe hartzen naiz, kolakauen bustitzen, jode, hori ritual bat bezalakoa da, netzako. Eta gaina da ritual bat eramaten nauna nire haurtzarora, hortxe gaietak bustitzen kolakautan da gogoratzen, ze zoriontsu nintzen aurra nintzenean, ze luzek zien egunak, ze luzek zien udarak, tomate zaporia zaukan, gero adolescentziare etorri zan, ze plastiko neugen aurpegi guztin. En fin, bapaten hasten zaitez, burmuinare hasten zait, esaten bezala, ez altzea denbora gehiagi pasatzen nahi. Gaietak hortxe kolakautan bustitzen, katilu hori 3 minutu ekizu mikroondasen, Ojo gaietakin, eta bapaten, ostia, egia da, Plaust. Ojalá. Hortxe momentu hortan balitz. Ojalá.
Nik ez diot hori opa, inorri, ez diot hori opa nire etxairik txarren aire ez diot opa, Ma ez da momentu hortan gertatzen. Ez da momentu hortan gertatzen, ez ojala momentu hortan gertatuko balitz. Hain erresi izango balitz. Ez da, gaieta zehonta oin bapaten ez da, ez. Gaieta naita osorik ateatzen da. Kolakauen blaigin da, baina aguantatzen gaieta naitan ateatzen da. Zergatik gaieta kabroia alako. Eta gaietak nahi duna da zuk ikustea. Ikustea nola pixkanaga prezipitatzen juten dan, pixkanaga eroitzen juten dan. Eta gaietak bakizuk ezin dezula ezerrin ja. Horrez taola ezerritxeik. Ze gaieta antxe da, urruti da, eskue, beso guztien luzatuta daukazuta, ez da hoitxeik, hola bapaten, aber bat bi, ez hori ez da hoitxeik. Eta bapaten gaina gaietak aguantatu egiten du. Aguantatu, puskatu gabe aguantatu, nahi dulako zuk esperantza eukitzea. Eta bapaten zuk sinistea benetan, ostia igual, eta ordun, erdibiden hortxe, ja, haua irikitzen zuen, blaust, pum, olako, kolaka bongo nuklear bat, ola. Kristalezko maia zizkoin da, alfombra zizkoin da, paretak zizkoin da, tetxuen nola iritsi da hori horrea. Eta egia da, jun zaitezke, sukaldea korrika jun zaitezke, eta kutsara bat hartu eta horrekin errekuperatu, baina gaieta ez da oberdin. Ja beste testura badauke, bestia galdu indu, ja plantiblu bezala da, hori ez zaigu interesatzen ez. Orduan, zeratik esaten un kajan gaieta kajan guzti hau, nik proposamen badauketelako. Eta netzako, ekartzen duen informazio horren partez, gaieta kajatan beste gauza batek jarri berko luke. Beste gauza bat jarri berko luke hortxe. Zan nahi gustatuko litzaak, ni eroskia jun, eta gaietan kalen sartu, gaietan granbian sartu, eta eozein gaieta kaja hartzen detela, eozein markatakoa izan dare, gaieta kajan jartzen duen bakarra izatea, gaieta bakoitzan inmersio denbora. Bai? Ez, adibidez, kriston gozada litzake, hartuta, txikilin, 4 segundo, bale. Nik badakit automatikoki, txikilin sartu, eta 1, 2, 3, 4, pum, ez da falloik. Ez, eharra litzake, Maria Dorada. 2, eta apuratzen aizea. Digestive. Ez da, favore, zeinen jateitu digestif hemen. Zea, kontxako ondar bustillakin buelta inda dela emateuta. Digestif, favorez. Dinosaurus, gaztienak, random. Dinosaurus random, batzutan eukitzezu, gaieta dinosaurus hor, esne irekindeko esnetan 20 segundo eta gor ateatzen da. Eta beste batzutan esne hotzetan 2 segundo eukita, ala, tiranosaururrez burugabe. Zer logika da hori. Tostarrika ez da beitxure. Ja, paketen puskauta etortzeie. Lotxagabekeri da hori, paketen puskauta etortzeie. Marrazkikinta oso politiak bai, baina paketen puskauta zen nahi duen ikitea horrekin. Danak bota katilua eta zemento rezola holako. Gaieta bakoitzan inmersio denbora. Ni horrekin zoriontsuan nintzake. Bueno, horrekin zoriontsuan nintzake, ni. Zenei, kolakautan, gaietak bustitzea gustatzen zait. Baina igual hemen, aldundian, egon gozeate, balienten bat baino gehiago. Ez? Zan nahi dut, bizitza, topea bizitzea gustatzen zaizuenak. Claro, aldundin lanin da, gero pentsatzet beste olako bilatu beharko zuela, zeo zer, ez? Olako, pixgarrin bat. Eta igual hortik bilatzen dezue, eta igual kolakautan, ez dakit, jende normalak eta bezala, gaietak busti beharren, bustitzei juzue, alo loko, hola, magdalenak, sogauz pasiegos, igual, ojo, kanpurrianak igual, oso ondo irutzen zaitu idana. Oso ondo iruditzen zait, baina nik aholku bat emango izuet. Kontuz, kanpurrianakin kontuz. Kontuz, batez ere kanpurrianakin kontuz, ze kanpurriana bat eroitzen baldin bazaizue kolakauta.
dauzkan grumo eta reliebe eta guzti horiekin kanpurriana bat kolakauta eroitzen baldin bazaizue, osea, ez da txupatzeula kolakaua, Osea, txupatzen du kolakaua, txupatzen du katilue, txupatzen du posabasosa, maie, gela guztia eta uniberso guztiare deskuida bezkeo. Eta igual, hola bukatuko da mundu egunen baten, Ze mundu, ez du, amango aurretiko gerrate nuklear batek, ez, mundua ez da bukatuko aldaketa klimatikoakin, ez dare, mundua bukatuko da, kolakauta eroitako kanpurriana batekin, así que, ojo, hor txalo indezakezue, oso ondo, eskerrik asko. Eskerrik asko, ze politia dan batek eskatu gabe txalo egiten dio. Aizue, Euskaraldia hemen da, lehen ere aipatu dugu hori. Euskaldun berririk bai gaur gure artean, Euskaldun berririk? Bai, hortik esaten duzu, bai ez da? Itezu bez, bai, zergatik ez? Zea edo etzea? Bai, ba nere miresmen guztia. Nere miresmen guztia. Euskaldun berriak, nere miresmen gure miresmen guztia. Bai horixe. Esango nizueke eskerrik asko euskaraz ikasteagatik. Esango nizueke baita ere zorionak euskara ikasten ari zaretelako. Esango nizueke eskerrik asko, esango nizueke zorionak, eta esango nizueke baita ere, venga, espabilatu. Venga, espabilatu, porque, Carlos Iturgaitzek ja baki euskaraz. Esango nuke ez dela bakarrik Carlos Iturgaitzek bakila euskeraz, ez. Carlos Iturgaitzek sortu du bere euskalki propioa. Carlos Iturgaitz izan daiteke oantxe bertan Euskal Herriko 8. provintzia, zeatik ez. Nun kokatuko du Trebiño ontokin erdi, zeuna, ba. Ez, benetan, euskaldun berriak nere miresmen guztia. Ze, izugarria da erakusten duzuen kemena, izugarria da egiten duzuen indarra, eta sekulakoa da baita ere euskaldun zaharrenganako erakusten duzuen errespetua. Igual ez guk zuei erakusten dizueguna bezalakoa, ez? Bai, ez da, rotundamente, bai, hori egia da. Ze pasatzen zaigu batzutan euskaldun zarroi? Ze pasatzen zaigu euskaldun berrikin, benetan, beti gaude hor. Beti gaude hor euskaldun berriak akatsa noiz sartuko zai, Beti gaude. Igual euskaldun berriak, ikusi duzu? Ni margotu dut kuadro hori. Eta horra teatzen ge arbusto baten atzetik bezala, Nik margotu dut kuadro hori, ergatiboa, edo euskaldun berriak bai, atzo Ikerri ikusi nion. Ezkea konturatzen euskaldun zarrak agian gure frustrazio propioak ari garela isurtzen euskaldun berrien gainean. Seguk ere txikitan ikasgelan adibidez zenbatetan sartu genuen hanka guk ere. Euskaldun zaharrak izanagatik ere, zenbatetan sartu genuen hanka, eta zenbaitetan esan genuen andereño Joan Leike komunera, edo andereño atzo Ikerri ikusi nion. Eta trukean lezio bat jaso beharrean, irakaspen bat jaso beharrean, ze jasotzen genuen, abai Jon, ze ikusi zenion ba? Ipurdia, eta ikaskide guztiak, eta gu txikiak egiten. Eta hori lagunok, eguneroko ogia izan da urtetan de ereduan. Eta gure nortasuna indartu du kasurik onenetan. Eta psikopatak sortu kasurik txarrenetan. Ez, kontu zibili beharra dago, kontu zibili beharra baino, ez dakit, sortea izan beharra dago, bizitzan tokatzen zaizkizun irakasleekin, ez da? Ze begira bestela Angus Younen kasua, Angus Young, AC/DC-ko gitar jolea, bai, AC/DC, ACDC lagunentzat, bai, Angus Young. Angus Younek jodu azkeneko ia 50 urtetan munduko, esango nuke, rock talderik famatuenetako batean, nola jodu bere txikitako eskolako uniformea jantzita. Zergatik? Txikitan, gaztetan, Angus, txiki, beti, txikitan, irakasle batek edo gaztetan, irakasle batek esan ziolako Angusi, Angus, zu etzara ezer izatera iritsiko inoiz. Eta Angusek esan zion, bai, betxuzu. Kontua da, niri ere antzeko zerbait pasazitzaidala. Eta 17 urte nituela, eta pixka bat ja batxilergoa bukatzen, unibertsitatera begira ari nintzenean,
orientatzaile batek esan zidan, Jon, zer daukazu pentsatuta hurrengo urterako? Ze karrera egitea pentsatu duzu? Eta nik ilusioa handiz esan nion arte ederrak. Eta berak esan zidan, arte ederrak? Ziur. Eta nik bai, arte ederrak. Eta berak, aha. Ez duzu publikoaren komodina eskatu nahi? Eta nik ez benetan arte ederrak, eta, bueno, bale, oso ondo, arte ederrak. Jon, begira, horrek ez dauka inolako salidarik. Ha! Toma! Jo, benetan esate dizuet, ze gustoa ikusiko nuken berriro pertsona hori. Gaur etzan etorriko. Ze gustoa ikusiko nuken berriro pertsona hori, ez? Eta gustatuko litzateke begiratzea berari aurpegira, begiratzera berari begietara, eta esatea, zuk uste oraindik karrera batiteko denboraz nabilela? Zein berda aldundian lan iteko? Ez? Ez, Euskaldun berriak maitatu egin beharra ditugu. Oso zaila izan beharra dauka Euskaldun berria izateak, ez? Ze egia esan, imagina ezagun besteok momentu batez Euskaldun berriak garela. Eta momentu batez imaginatu dezagun baita ere Euskara ikastera goazela, baina zerotik. Euskeraz ezer jakin gabe, zerotik. Eta matrikulatzen garela euskaltegian edo goazela barnetegi batera, euskeraz ezer jakin gabe, bale? Eta gainera ez orain. Ez gara matrikulatzen orain maiatzean, ez? Hori oso erresa litzateke, ez? Matrikulatzen gara abenduan. Zergatik abenduan? Gabonak gertu daudelako. Euskeraz ez dakigu ezer, eta gu Euskaldun berriak zerotik hasten geran, kilometro zero Euskaldun berri hauek, matrikulatzen gara euskaltegian, edo sartzen gara barnetegi batean, abenduan. Gabonak gertu daudela. Eta imaginatu dezagun baita ere, hortxe gaudela euskaltegian edo barnetegian, gure bizitzan, euskeraz ezer jakin gabe berriz diot, gure bizitzan euskeraz entzuten dugun lehenengo abestia dela, Alaken. Alaken-ken-ken, alaken-ken-ken, a la pícula tumpaire, erresponde la pícula tumpa, Jesus Maria jainkoa zen. Osea, hori entzun, eta Euskaldun berriak gelditu beharra dauka, osea, Windows izten dezunen bezala, txun. Osea, nik uste dut, euskeraz entzuten dezun, zure bizitzan entzuten dezun lehenengo abestia baldin bada Alaken, automatikoki pentsatu beharra daukazula euskera asmatu zutenak, osea, abrefazil asmatu zuten putakume berdinak diela. Osea, Alaken, dala gutxi gora bera gure asereje. Euskaldun berriak horregatik maitatu egin beharra dauzkagu, ez da egia, ez hizkuntza, munduko hizkuntzarik zailenetako bat ikasten ari zaretela, osea, edo hori esaten dute behintzat, ez? Ni ez naiz objektiboa kasu honetan, ze nik azkenean euskara sehaskatik daukat, nire ama hizkuntza da, eta ez dut egin behar izan, zuek egiten ari zareten esfortzua, euskara ikasteko, baina beti entzun dut, ez euskara izan daitekela dagoenetan hizkuntzarik zailenetako bat. Eta ez dakit ados egon naitekeen edo ez, esaten dut nik zaila, bale, baina ze baino zailagoa, ze hizkuntza baino zailagoa. Zen idakidala, guk behintzat idatzi eta hitz egin berdin egiten dugu. Idazten dugun bezala hitz egiten dugu, edo hitz egiten dugun bezala idatzi. Urrutia joan gabe, horrondon, foie idazten dute, eta esaten dute, fua! Osea, foie idazten dute, eta esaten dute, fua! Nola nahi dezun ni konklusio horta iristea? Osea, behin bakarrik gertatu zait hori, nik lehenengo aldiz egin nuenean, kuadrillakoen gana jo nintzen, eta esan nien foie, esan ziaten, fua! Hori bakarrik. Baina, eske, adibide okerragoak daude, idazten dute E-A-U, eta esaten dute, Osea, ura esateko idazten dituzte 3 bokal, eta esaten dute ez dagoena.
Begira, katalanera, adibidez, katalainera pixka bat erresagoa da, ez? Katalanek adibidez ura esateko esaten dute aigua. Oso, ez dakit, asko intuitiboagoa da, aigua esaten dute, baina azken aldian nola ez duten gehiegi ikusi, pasatzen zaie frantsesei bezala iaia, grifoari eman eta ateatzen dutenean esaten dute, benetan, Euskaldun berriak, nire miresmen guztia, eskerrik asko. Euskaldun berriak benetan nire miresmen guztia, egia da, orduan azkenean agian, egia da munduko hizkuntzarik zailenetako bat ikasten ari zaretela, zergatik iritsi naiz ondori honetara. Ze ondo pentsatuta, guk ere, Euskaldun zarrok ere, ez dakigu nondik datorren euskera. Nondik dator gure hizkuntza ez dakigu. Badaude teoria batzuk, esaten dutenak, agian euskara etor daitekela japonieratik. Ze, antzadanez, bai, egia da, badaudela, euskeraz eta japonieraz hitz berdinak, baina egia da baita ere esanai desberdinarekin. Ze, adibidez, japonieraz otaku da manga eta anime inguruko jendea, manga komikiak eta anime marrazki bizidunak ikusten dituen jendea, otaku. Eta ondarrun, otakuk ipintzetzu multi. Denbora geixei eukiteagatik aparkaute furgoneti. Ez, horako zerbait izan daiteke. Hori da teorietako bat, baina nondik dator euskera, berriz diot, nondik dator, ez dakigu. Andaluzieratik agian, hau nire teoria da, bale? Bueno, ez dakit hemen badakizuen, nik 5 urte pasan nituen Andaluzian, 5 urte Sevillan konkretuki, serie bat grabatzen, serie bat rodatzen, eta serie hark, ez dakit, izena zuen, eskerrik asko. Eskerrik asko, ez, hau oso kuriosoa da baita ere, esperimentu honek beti funtzionatzen du, 100%. Euskal Herrian denok esaten dugu ondo. Allí, abajo, zergatik, oso erresa. Ikuspuntu kontu bat baino ez talako. Ez, hemendik, allí, abajo, allí. Betxu, tutera pasa, zin daizuet, tutera pasa eta jende guztik esaten dit. Hombre, mira, el de arriba y abajo. El de arriba y abajo. Eta ni pentsatzen, arriba y abajo, hoi esaltzan barrio sesamo. El de arriba y abajo, hau ere beste realidadea bada, jendeari gauzak argi esan bertzaizkio, jendeak bauka, olako arazo bat dauka gauzen izenekin eta izenburukin gelditzeko. Ez ditugu ondo esaten. Badago adibidez, kirol, ez dakitez, erropa eta elementuen olako, megaestruktura handi bat edo almazen handi batzuk badaude, kirol arloko almazen handi batzuk, ez dut haien izena esango, baina bai esango dut jendeak nola deitzen dion, bale? Decathlon. Decathlon. Hor usurbil ingurun badao bat. Letrak ezin dira hundigok izan. Eta garbigok ezin dira izan. Decathlon. Ez da asko zailagoa Decathlon esatea baino. Esan ondo. Ez da gauza bakarra gainea, jende asko dagoa indik, jende asko, breska deitze jona. Breska. Eta kasu hontan, ez du ematen breska baino merkegoa. Breska da, breska baina arreba jatan. Ni ikusten dezuen bezala, ni ere honek jarraitu nau, nire ibilbide guztian zehar, arriba y abajo aipatu dugu, baina ez da bakarra. Oain dela urte asko, ETV baten programa bat ingendun, eta programa hark izena zaukan Finlandia. Finlandia. Aitziber Garmendia eta Ainere Tolosa ziren aurkezleak, Alkain zebilen hortxe topera, eta Alkainekin batea, baita ere hor engen itxun, gure, ez dakit gorauko zaten, Championseko lehenengo emaitzak, Championsa, barritazen merluza finduz,
Putiklu Manoli eta hoi edanak. Eta jende kalen esatezian, plaza hola, earra programa Filadelfia. Eta ni horria, zaten hor, urrutia juntzea, eta preokupatu egiten nintzen jende horrekin, porque pentsatzen nun, hauek Finlandia Filadelfia deitzen baldin badiote, jende honek nola deitzen dio untatzeko gaztai, ez? Atean eberatik Finlandia pixkate, eta konturatu zeate baita ere, Filadelfia gaztak eta Euskal Herriko Unibertsitateak eslogan berdina euki dezaketela? Bai, txiste honeko olatu. Ja, oain, azkenentzako, emanta zabaltzazu. Claro. Eskerrik asko. Claro. Tosta da, untauta eman bertzaile batzu hemen. Bueno, aizue, benetan, Euskaldun berriak. Maitatu behar ditugu baita ere, eta Euskaldun zarrak, gainera, adeitsuak izan behar gara Euskaldun berriekin, eta pixka bat jeitxin behar gara gu kolokatu gaituzten limbotik. Euskaldun zarrak. Bai, gaude pixka bat, beti goitik bera behiratzen, Goitik bera. Eta Euskaldun zarrok pekatu asko auskagu, Ojo. Baina Euskaldun zarrok eukidezak egun pekatuik handienetako bat da oso euskal zentristak gehala. Oso euskal zentristak gea. Eta pentsatzen deu automatikoki euskaldunok gehala mundu guztin onenak. Automatikoki. Osea, bat birulau, bos eizazpi euskaldunok irabazi, ze mina intzuna ez di horrek, osea, benetan. Eta ez da bakarrik pentsatzen deula gehala onenak, ez. Pentsatzen deu baita ere, euskaldunok izan garela eta izango garela munduko gauza guztiak egiten lehenengoak. Eta sinisten? Ba, betxu. A ber, munduai buelta ematen lehenengoa? Kasualia! Euskaldun bat, getariarra, Juan Sebastián Elkano. Kasualida! Eta gaina, ez dakit badakizuen hau ja bitxikeri moduan kontatzen dut, serion, hau ja, ez naizai komedia iten, igual lehen ez da, igual pentsako ze batzuk lehen erez, aberastezean, baina ez, Juan Sebastián Elkano etzan bere benetako abizena, ez dakit jende gutxi daki, behitu, ikusten, bere benetako abizena zen Juan Sebastián Martínez, baina hilea txuria zaukan, eta barkau. Hau, lotxa, eta gaur gaina grabatzen nahi dira. Bueno, eta gainera hor badaude xehetasun batzuk edo ñabardura batzuk aipatu beharrekoak. Ze egia da Juan Sebastián Elkano izan zela munduko lehenengoa munduari bira ematen, baina barrutik. Munduari barrutik bira ematen lehenengoa izan zen Juan Sebastián Elkano getariarra, egia da. Baina munduari kanpotik bira ematen lehenengoa izan zen hemen, jendek azkar parrik honen prekupa bitena iz batzutan. Zabet, ja, badakite. Munduari, kanpotik, bira ematen lehenengoa izan zela. Karren! Denok, bai? Hori da, orduan argi dago, karrera espaziala, Errusiak irabazi zion estatu batuei eta Yuri Gagarin astronauta izan zen munduari kanpotik buelta ematen lehenengoa. Ze pentsatzen zenuten esan behar nuela ba? Oso ondo jon beste egun bat Audientzia Nazionala zapaldu gabe. Bale, bien, bueno, esan dugu garela oso euskal zentristak, baina ez hori bakarrik. Euskaldunok baita ere gara oso egozentristak. Ego, baina ego atxerekin, bale? Egozentristak. Denoi betetzen zaigu agoa hitz egiten dugunean iparraldeari buruz, denok esaten dugu iparraldea oso garrantzitsua dela, iparraldea gurea dela, maitatu behar dugula, baina hor dauzkagu, Hor dauzkagu, apartauta bezala, eta gaina hemendik beiratzen dio esan ez bezala. Zer raruak dien.
ze goiz juten dien oera, nola ingo ute bipareta? Eskerrak gure kuadrillako bat Lorena, gure kuadrillako Lorena neska bat joan zen Hendaiara bizitzea, eta behintzat gu bisitatzera etortzen den bakoitzen ematen digu iparraldearen berri, guk iparraldearen Lorena deitzen diogu, bigarrena denbora gutxin barkau. Igual, nahi eta eneze, oso erosua da moketa hau. Orduan, rekontua egiteko, oso euskal zentristak gara, oso egozentristak gara baita ere, eta euskaldun zarrok baita ere, pentsatzen dugu beste hizkuntza batzuk menperatzen ditugula eta... Keba, Urrutia jungabe gazteleraz ez dakigu oso ondo. Zenbat aldiz, Zenbat aldiz, cuidado, que viene un coche, mejor vamos por el espalón. Esas patatas que tienes hoy, ¿qué son? ¿De cuecer o de pregir? La moneda que tengo que echar, ¿por el sirriquito? Bueno, tranquilo, lo importante es que te has saiatuau. Nik badaukat lagun bat, eta honekin bukatukoet, nik badaukat lagun bat, behin okindeiko kolan zehola, kriston duda etorri zitzaiona burura, eta okindeiko, igual jakingo zuen nungo bazan, okindeiko kolan zehola, bapaten, ne laguna etorri zitzaion duda bat burura, eta hortxe txurin gelditu zen, eta esan zuen, ostia. Nola esate be? 2 panes eo 2 pans. Imaginatu mutilak, ze estuasun, zauken hortxe kolan, ikustezun jendia, kola, bazi kola aurrea, eta bea, ostia, 2 panes o 2 pans, 2 panes o 2 pans, 2 panes o 2 pans, azkenen okinak, ¿qué quieres ta? Un pan. Ta bazi kola, esan zuen, ostia, dame otro. Eskerrik asko da, no, eskerrik asko. Ondo pasa, ezaztu, gaur hasten dala euskeraldia, beraz, aho bizi, belarri prest, izan zaitezte nahi duzuena, baina euskeraz. Eskerrik asko da noi. Zede, zero oso izatean ez da honek toki bat eskutatzeko zen. Eskerrik asko, aio.